Badie 3 urte, Erasmuseko azken proiektu hontan murgilduta gaudela, eta gure ikasliek herrialde desberdinetan ibili die. Eta aurten guri tokatzen zaigu 8 herrialde desberdinetako ikaslik, irakasliek harrera on batekie eta hartzie. Orduan, hemen izango ditugu, azaruen 19tiken 25 bitxertien, etxetan eta ongoien, geure ikaslikin eta. Erasmus hau, how it is to live, study and work in a foreign European country. Erasmus K212 zera, motatakoa da. Eta proiektu Europar hauetan, zeinbat ikastetxeen arteko ikerketa lan batean oinarritzen dira lanak. Lan hori eginez, atzerriko ikasleekin komunikatzea, ikertzea, ikasketa autonomoa garatzea, talde lanian jarduten ikastia, eta Europako aniztasuna ezagutzea dira berauen helburuetako batzuk. Alegia gure ikasle euskaldunek hiritar kritiko eta autonomo bezala Europan ikasi, lan egin eta bizitziko kompetentzia garatzea. Eta beste helburu bat, ezin baino garrantzitsua dena, ondo pasatzea ere bai. Ni Ikerretxerria naiz, da ni lesnoa junitzen Polonira, eta han pasan dituen 7 egun astebete bateo, eta ikusi nuen, ezautu genuen zertzan han bizitzia, nola bizizinan, da ze lan da ite zituen, nola zehonan asuntu ez, da ikusi genuen girue etzala hemen bezalakoe, oso desberdin ezala, han familia arlunda batea egote zila, gero hortik kanpoa lagun egin da etzila asko egoten, da orduan oso bananduta bezala bizizila elkarren gandik, baina bestela pertsona aldetiken onak dila, eta ni uste gure partetik hobeto preparauta junginelako inglesez, behaiek antzakena naiz da han batzuk oso onak izen beste batzuk eta gen aztarranik, eta orduan haien komunikatzeoa zailtasun eukitzen ditunez batzutan, baina alare ez genuen nola arazoa handik euki. Giro otzatopa genunan, batez minus igual ez, baina kaleatea arpe gorri horria preskuria, baina, bueno. Ni junitzen bilekuta, bat Aguilar de Campo, Espainia, eta besti Rovigo, Italiara. Lehenengo junitza Aguilarrea, eta pixka izan zen baita obligauta, zeba azken fini Aguilar hemendik 5 orduta daut. Eta orduan esan oso erakargarrile. Baina haizan dako esperientzi nahiko politia izan zen, zeba ni nire etxekokin gaztelania zitzeiten duen, baina baita Holandako jendik oso ondo mundan nintzen, eta horiek inglesez ni baino beto. Gero baita Burgosea junginen eta Burgos oso politia esan. Eta gero, Rovigon, egon nintzen italiar batekin, eta italiarra inglesez hain ondo ere zekin, baina nola italiarra pixket belarrira errexo zen, gaztelania jakinda, ulertu ginen, erabate hau bestea, baita familiekin, familiek ezekin inglesez, eta gero baita hain eskola asko gustatu zitzaidan, zeba, esan genezake hemengo baino pixket rebeldio zen. Paretata grafitiekin da nahiko asko espresatzen zen ikaslik. Artistikoki eta bai kulturalki. Ni Maider Fernandez naiz, eta Herbereta junitzen aurreko kurtzoko martxun, bai. Eta niretzak izan esperientzia izan zen, azkeneako kultura berri bat ezautu nuen. Eta Ikerrek esan duen bezala, neian atentzio emantzitena bat ez izan zen, ez dakebela kuadrilla kontzeptu hori. Igual badakebel lagunik onena bat, eta igual binaka daula ibiltzeia. Eta hori, nolan, hile danak ez izateatik, inglesa oso ondo dakiben, horrek lagundu intziten gehiago ikasteko. Eta nahiko ondo molda ginen. Bueno, hile orduro jaten egote zira. Egile. Ego zein lekuta jote ginen da beti janai zakeben da beti jaten aizen.
Ta hori, bizikletanak atentzio eman zigula, zean mundu oso bizikletan ibiltze zen. Hona, ni june urain naiz, eta ni tornea junitzen, Finlandira. Eta naiz da abioien ordu asko pasa genitun, nahi irtzait benetan merezizun esperientzi bat izen zela. Bai pertsona bezala hasteko eta bai kultura berri bat ikusteko. Guan Finlandira hotzaien junginen, eta hotza ondi egitezun. Txisti mateu baino -20 nahi hau ginen, eta nibitze ginen erropa mordua jantzita, altzan muguen hotz horri aurreiteko. Lehen esan diten bezala esperientzie mundiala izen zen, eta han bertan gauza ezberdin asko genitun, adibidez Santa Clausen etxeago ginen, Renotan ibili ginen, gero izotzezko kastillo bat ero ginen, hotela dana, eta azkenin gauza horian ikusita ero geunden mundu fantasizko mundu bat izango zen bezala, ez azkenin ziren gauza batzuk behin ikusi gabekuk da flipaide genuen, eta lurrere dana txuri-txuri, eta ume txikien pare disfruta genuen. Eta janaie han gehien bat jate zeben renuen aragile, izokine, eta hoxe, azkenin hori jatea eruditu ginela, ze bazkaltzeko afaltzeko beti otezan bat beste. Eta gero baita kontura ginen finlandesak azkenin mito bat bezala hartzen genuen guk jende itxile zila, baina ez kontura ginen ez dila irikilek eta, baina ondo molda ginen biai egin da, inglesez dare bai biaiek eta bai gu molda ginen da, esperientzia harra izan zela, da burgutuz. Hor, ibai handi bat zeon, eta han zakemen leku bat biaiek, klaro, gu ginen ninja ibaiei izoztuta zeon, orduan biai zakemen piztina bat bezala da, irikita zakeben, eta han justu egun hortan gaina hotza ondo egitezun -15 bat bazuden, eta errepanak gendu, eta han sartu ginen, eta neskai adidez ez zuen usten buru sartzen zatezeben, hili bustiezkeo arriskutsu izan zitekela, eta orduan sartu eta azkar hilo eta benga berriz erropa jantzita. Gero rekuperatzen pixketzea, baina esperientzia gara, bai, eharri zintzen.